batean jendeak beti zailtasun berdinak ditu bizitzegi bat atxemaiteko, eta erraiten den gauza bakarra da etxebizitzak eskaz direla. Eta nola erran daiteke olako gauza bat, kontsideratzen delarik adibidez kostaldean, baina adibide konkretuago bat hartuz, Donibane Luitzuneko kantonamendu batean, badirela 27.500 biztanle eta 25.000 etxe bizitza. Normalki, aski evidentea da egoitza aski badirela denentzat, baina horretarazten delarik horien artean eguneko 52 pasa bigarren egoitzak direla, hor da ulertzen, etxeak badirela aski denendako, baina azpi okupatuak direla, eta hortan dela eragin behar desoreka horiek zaindu ahal izaiteko. Orduan guk bataiatu dugu luzaz, justuki, bigarren egoitza horiek tatsa handiago bat paga dezaten, eta orain gelditzen dira hainbat eta hainbat neurri aplikatzeko jende guztiek berdintasun osoz egoitza bat atseman ahal izaiteko. Gehienetan etxebizitzaren problematika aipatzen delaik, beti aipatzen da herriko etxea. Eta normala da, berak baititu eskumen gehienak, importanteenak arazo horren tratatzeko. Baina, departamentuko hauteskundeetan girenez geroz, horretarazten ahal da, departamentuak baduela zer egin eta baduela diru emaiteko hortan. Orduan, proposatzen ditugun hainbat atera bidean artean, pentsatzen dut logika bat azpimarratu behar dela, eta Kontseilu Orokorraren dirutza bide hortan seurtatu beharko ginukeela. Eta atera bide hori litzateke kontsideratzea orain, etxebizitza programa bat badelarik, publikoa den lur eremu batean, etxe sozialak besterik ezin direla eraiki. Hori alde batetik, eremu publiko berdin etxebizitza sozial. Eta gero, biztan dena pribatu promotoreek ere etxebizitza gero eta gehiago egiten baitituzte hemen Ipar Euskal Herri honetan, inposatu behar zaie eraikiko dituzten egoitzan artean, ehuneko 50 alokairu sozialaren baldintzetan eraikiak izan daitezen, eta gehitzea ehuneko 10 jabetza soziala mailakoak. Eta gero besteak izan daitezen pribatuak. Baina, olako orekak zaindu behar dira, bestenaz ez dira sekulan arazo.